Gonbidatu dugu Maialen Iriarte EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea eta Gipuzkoako aldun nagusi gaia Iriarte andrea egunon ongi etorri. Egunon, mila esker. Datorren urteko aurrekontuei buruz hizketan aritu gara azken aldian, elkar ezin ulertua izan da Jaurlaritzarekin oraingo hontan, izan da batez ere diru kontuengatik edo jarrera politikoagatik. Nik uste dut jarrera politikoa izan dela, ezta? Diru kontuek ere eragina izan dute, nolabait gobernuaren intentzioa ikusteko guri Jaurlaritzak mai gainean jarri zigun iaz jarri zigunaren herena, ezta, eta horrek ere nolabait erakusten du ze aldarte ze jarrera dagoen Jaurlaritzaren aldetik, baina behin eta berriz esan dut egun hauetan guztietan zera ekonomikoa, alor ekonomikoa etzela garrantzitsuena Euskal Herria Bildurentzat horri buruz hitz egin genezakela. Edo zein kasutan, asera-aseratik esan dugu, Urkullu lehendakariak esan zuen aurrekontuak herri itun izango zirela. Eta herri itun bat egiteko guk uste dugu elkarrizketa beharrezkoa dela. Guk gobernuari eskatu genion aurrekontuak onartu aurretik elkarrizketa hitz egiteko aukera, hausnarketa egiteko aukera egun erantzun azkarra eta erantzun estrukturala izango da bide batean erantzuna ematen hasteko eta bilera hori etzan posibilitzen. Posible izan. Lehenengo deia izan genuen behin akordioa edo aurrekontua itxita zegoenean, ezta. Hortik aurrera, Euskal Herria Bilduk mai gainean jarritako proposamenak nik uste dut oso zentzuzkoak izan direla. Osakidetza den egoera iraultzen hasteko, gazten emanzipazioari bultzada garrantzitsu emateko, etxe bizitzen prezioen ingurukoa, industriak bizi dituen erronken aurrean erantzunak artikulatzen hastekoa, ikusentzutekoen eta euskal liburugintzaren ingurukoa, enbin baziren gai ezberdinak, baino gure ustez erantzuna behar zutenak eta Jaurlaritzak etzion horri erantzun etzion bezala fiskalitatearen inguruko eztabaida publiko bat irekitzeari eragile politiko, sozial, sindikal eta tartean zerikusia duten erakundeekin eta egin zigun proposamena izan zen 2020garren urtetik egin gabe dagoen ebaluazio bat egitea. Zegun serioa iruditzen zentzu horretan eta etzaigu iruditzen gainera eztabaida fiskala dialektikarako erabili behar dugun ikuste dugu ditugun erronken aurrean azterketa serio bat behar duela kontuak eta zentzu horretan Jaurlaritzari esan genion zintzoki esan gainera ez genuela ikusten aukerarik zegoenik beraiek egin ziguten proposamenetik aurrera egiteko eta ez ginela eszenifikaziotan arituko herritarrei zor genien errespetuagatik ez genuela hori egingo. Azpiazukala ere ikusten zuen aukerak egon zitezkela besteak beste aipatu duzun emantzipazioaren gai horretan plantea mentu bat zutela, zuekin aurrera adostasun batera iristeko aukera izan zezakena? Begira, guk egin genuen planteamentu horren aurrean Jaurlaritzak milioi bat jarri zuen gazte aukera planean, plan horren inguruan Jaurlaritzak ere zalantza asko dauzka azken urte hauetan bere ondorioak edo dagozkion ondorioak ematen ez dituelako, eta guri negoziazio mailan Jaurlaritzak ez digu beste planik jarri. Nik ere irakurri dut asmoa ba omen zutela beste plan batzuk jartzeko. Zuk nerekin akordatu nahi balin batzu negoziazio maila ekarri gai hoiek. Negoziazio mailan inorketzuen aipatu beste proposamenik zegoenik. 2023an erreforma fiskal baten gaineko gogoetari ekitea ez daiteke agian oinarri izan fiskalitate hori zeuek nahi duzuen norabidean eramateko? Begira, beraien proposamena berriro ere errepikatuko dizut, guk ezagutu genuen eta guk eskuartean izan genuen proposamena izan zen, orain arteko fiskalitatearen inguruan ebaluazio bat egitea. Hori 2020garren urtetik pendiente dago Eusko Legebiltzarrean onartua izan zelako ebaluazio hori egitea. Egin ez den gauza bat egitea da proposatzen zigutena. Eta hortik aurrera aldagai ekonomikoen arabera, eztabaida hastea zehaztu gabe ze aldagai ekonomikoren estabilizazioa behartzen eztabaida hori hasteko zer da inflazioa, zer da beste zerbait, orain zeigun iruditzen horrek ireki zezakeenik inolako eztabaida tajuzkorik fiskalitatearen inguruan eta zerbitzu publikoak indartu nahi balin baditugu eta jendearen bizitza hobetu nahi balin badugu eta mai gainean jarri genituen gaiei erantzun nahi balin badiegu nahitaezkoa izango da gai honen inguruan eztabaida sakon bat egitea. Gogoratu dezagun azkeneko aldaketa Partido Popularrarekin egin zuela Eusko Alderdi Jeltzaleak aurrekontu batzuen markoan hain zuzen ere
eta ondoren etorri direla deflaktazioak. Deflaktazioa bada doiketa tekniko bat oiz egiten dana, baina lehendakariak planteatu zuena doiketa tekniko horretatik haratago doan zerbait da, eta soldata igoerarik ezean oso injustoa dela iruditzen zaigu, hain zuzen ere ez du eolako herritar orori berdin erantzuten. Jotatik Andoni Ortuzarrek esan dizuena izan da ez dela ulergarria Jaurlaritzaren aurrekontu hauei ezetz esatea, gastu sozial handia dutenean, eta aldiz errege etxearen edota guardia zibilarentzat finantziazioa bermatzen dutenei baiezkoa ematea. No, Andoni Ortuzarrek gauza asko esan ditu, eta atzo bertan esan nuenez gauza batzuk etzaizkit bat ere gustatu. Bipolaridadea hitz egitea iruditzen zait gure ahotatik kanpo egon behar lukeela termino hoietan. Hain zuzen ere, gaixotasun mental bat delako eta bipolaridadea duten pertsonek asko sufritzen dutelako. Beraz hitz batzuk sobran daude. Beste alde batetik, gastu soziala du Eusko Jaurlaritzaren zerak aurrekontuak noski, ez dezake besterik eduki, dituen eskumenak direnak direlako. Eta azkenik, erretetxeaz eta Guardia Zibilaz eta esandako kontuen inguruan Andoni Ortuzarri esan behar zaio, Eusko Alderria Bilduk ez zuela alde egin, hoien alde egin, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak alde egin zuela. Beraz, ea zer esaten duen eta ez duela edo zerk balio politikan. Bistakoa dena da oposizio guztiari, baina zeuei ere Jaurlaritzatik esan dizuena da aurrekontu hauetan akordioetara ez iristeko kalkulu elektoral bat egon dena. Bistakoa da udaberriko hauteskundetan bibitako leia izango dela, inoiz baino gehiago udalerri askotan eta Gipuzkoan aldundiari begira baita ere. Horrek negoziazioan eta jarrera finkatzerakoan izan du pixuren bat. Gobernu honek egin beharko luke beste irakurketa bat, nor den ekuaziotik kanpo geratu dena. Eta ekuaziotik kanpo geratu dena Eusko Jaurlaritza izan da. Hori alde batetik. Eta bestetik nik esan dezaket Euskal Herria Bildu egiten ari dena. Eta ni neu egiten ari naizena hautagai naizen tamainan. Eta ni neu egiten ari naizena hautagai naizen tamainan. Eta ez naizen tamainan da, azkeneko sei urtetan egin dudana. Hau da, aurrekontu negoziazion parte hartu, bozera male izan, mai gainean jarri Euskal Herria Bilduren proposamenak, osoko emendakina aurkeztu dugunean, aipatu osoko emendakina aurkeztuko genuela, botoa esplikatu detenean esplikatu, eta akordioak egon diranean akordatu. Ze gogoratu behar dugu, akordio batetik gatozela, eta beste akordio garrantzitsu batzuk ere erdietsi ditugula, bai hezkuntza arloan, bai autogobernu ponentziaren inguruan, oso akordio garrantzitsuak Euskal Herria Bilduk historikotzat jodituenak. Non dauden akordio hiek, espero dut hezkuntza akordioa lantzen eta lasaitasunez aurrera eramateko moduan, eta autogobernua ponentziaren ingurukoa, oinarri eta printzipioa, galdetu Eusko Alderdi Jeltzaleari mesedez. Aurrekontuetako desadostasun horrek hain zuzen hori galdetu behar nizun, zetokitan uzten dituen beste gai batzuren inguruko ados jartzeko aukerak, hezkuntza legeari buruzko desadostasunak zertan doaz udaberriko itun horren ondoren? Begira, nik uste dut hezkuntza itunaren inguruan udaberriko ituna oso garrantzitsua izan zela, gero itun hori lege egitasmo edo aurre egitasmora eraman denean guk gabezia batzuk ikusi ditugu, baina oraindik ere badaukagu denbora, eta uste dut patxadaz eta lasai lortu behar duguna dela akordio politiko hortan jasotakoa legera eramatea, eta uste dugu Euskal Herria Bildu izango dela gainera hori horrela gertatu dadin bermea. Uste dut ez ditugula eskenatokiak aurreratu behar, egin dezagun lan alasai, hau oso gai sensiblea da, herritar asko, eragile asko, zalantzatan eta usnarketetan jarri dituena, normala dan bezala, egin dezagun lan lasai eta lortu dezagun akordio hortan gauzatu genuena legera eramatea. Kolpatuko duen Euskal Herria Bilduren aldetik inola ez lan egingo dugulako muturreraino egindako akordioak iritsi daitezen legeraino. Greba honen aurkako mobilizazioak izan dira eta barkatu, lege proposamen honen aurkako mobilizazioak izan dira eta biharko greba bat ere deitua dute ela lab eta estila sindikatuek, ze iritzi duzu horren inguruan? Begira, orantxe minutu gutxi barru Euskal Herria Bilduk eta labek agerraldia egingo dute eta itun honen inguruko hainbat xehetasun emango dituzte, baina argi daukaguna da guk langileen aldarrikapenekin bat egingo dugula.
Hezkuntza eragileen artean badago sektore bat hezkuntza publikoaren aldeko apostua eskatzen duena eta horrekin batera zuzenean itunpeko sarearen pixkanakoko desagerpena ere eskatzen duena. Pribatu izan nahi badute izan daitezela baina itunik gabe esanez. Horren aurrean zein da zuen jarrera? Begira, guk uste dugu akordio politiko honetan konfluentziaren bidean hartutako erabakiek eta euskal hezkuntza sistema guztiaren buru jartzeak bermatuko duela hori. Euskal eskola publiko nazional baten apustua egin du Euskal Herria Bilduk eta hau guretzako da erdibideko urrats bat. Premiazkoa da hezkuntzari erantzuna ematea eta gure euskal hezkuntza sistema propioaren alde egiten dugun bidean, egin nahi dugun bidean eta euskal eskola publiko nazional baten bidean egin nahi dugun urrats sail horretan uste dugu erdibideko gune interesgarri eta emankor bat izan daitekeela lortu dezakeena euskola publikoa indartzea, euskara indartzea, lekuko erakundeetatik eta eskoletatik nolabaiteko harreman emankor bat gauzatzea, segregazioari aurre egitea, baina esaten ari naizen hauek guztiak oso gauza potoloak dira, eta oso garrantzitsua izango da hauetan guztietan ere eskola eragileak tartean izatea, herritarrak tartean izatea, badirelako aldaketa batzuk, errotikako aldaketak direnak eta guztien implikazioa beharko dutenak. Gauza batzuk paperean oso ondo idazten dira eta oso ondo eusten dira, baina gero urratsak eta iraulketak egiteko guztien parte hartzea beharko du. Eta hoietako bat da segregazioa. Pasaden astean Elkarrekin Podemosek esan zuen jakinda ekainetik datorren itunpetze bat, bi urtetik aurrerako itunpeko ikastetxeetako gelen dekretua dela eta Jaurlaritzak berak apurtu egin zuela eta itun horietatik kanpo kokatu dela. Bueno, nik uste dut irakurketa egiten duzu horren inguruan eta eta Elkarrekin Podemos ikusten duzu uneotan akordioaren barruan edo kanpotik gertuago. Guke uste duguna da Eusko Jaurlaritzak hainbeste aldrebestu duen aurrekontu negoziazio honetan Partido Popularrari egindako eskaintzak ez dituela gauzak erraztu, inondik inora. Besteak beste ikusi genuen Bildarratz sailburua hiru aldiz esaten berak ez zuela ezagutzen ze proposamen egin zitzaion Partido Popularrari. Beraz, elkarren artean hitz egiten ez duen gobernu batek ematen dituen zantzuak ere atentzioa ematen didate. Hortaz aparte, Partido Popularrari eskainitakoa ekainean onartutako kontu bat zen, eta nik ez dakit elkarrekin Podemosi horrek alde egin zion, edo zein kasutan badago jarraipenerako talde bat legebiltzarrean, eta gauzak ondo aztertzeko guk talde hori biltzea eskatu genuen, eta lehen esan ditudana, patxadaz, lasai, ez dezagun bertan behera utzi, hainbeste kostatu zaigun akordio politiko bat gauzatzea. Elkarrekin Podemos non dagoen, ba beraiei galetu beharko diezu. Nik egingo nuken aldarrikapena da, akordio politiko garrantzitsu bat lortu genuela, lau indar politikoren artean, eta lau indar politiko hiek garrantzitsuak garela, era honetako itun bat aurrera ateratzeko. Uste dut, Europako herrialdea aurreratuenetan hezkuntza ez dala urtetik urtera gobernu baten kolorea edo bestearen kolorearen arabera aldatzen den zerbait, eta hemen ere gai izan beharko genukeela hori horrela izateko. Uste dut baditugula hildo, zutabe eta erro garrantzitsu batzuk hori burutu dadin, eta uste dut eztabaidari etzaiola muzin egin behar, etzaila beldurrik eduki behar, gai sakonak dira, gai komplikatuak eta komplexuak dira, patxadaz egin dezagun eta lortu dezagun akordio politiko hori lege da eramatea. Hasiak zarete bestalde ongizate hitzarmena deitu dio zuena herritarren artean zabaltzen, hori maiatzeko hauteskundetarako zuen programetan, proposamenetan, zen neurri zehatzetan islatuta ikusiko da? Bueno, zalantzarik gabe fiskalitatea guretzako ikusi duzun bezala, zera guzietan, gure aurrekontu proposamen guzietan mai gainean jarri dugun gai bat izan da, uste dugu aberastasunaren banaketa beharrezkoa dela, eta batez ere iruditzen zaigu momentu honetan fiskalidadearen inguruan egin beharra daukagula hausnarketa sakon bat, dauzkagun zergen inguruan, jasoko ditugunen inguruan, baina batez ere ditugun erronken aurrean etorriko zaizkigun edo osatu behar ditugun zergen inguruan, ez da fiskalidade berde beha edo fiskalidade digitala edo dena delakoari dagokionez, beraz
fiskalitateak zentralitatea handia edukiko du. Burujabetzak zentralitatea handia izango duen bezala, ezin ditugu hainbat erabaki hartu, ditugun erronka hauen artean etengabe Madrilera edo Parisera begira egon behar dugulako, ezta? Joan den larumatean Euskal Herria baiko lehenengo kongresuan izan nintzen eta hori aldarrikatzen zuten beraiek ere, ezta? Etengabean Parisera eta Madrilera begira egon behar baldin badugu, ezin ditugu herritarrak babestu, erramintak falta zaizkigulako. Beraz hori ere oso zentroan egongo da, ongizate itunak jasotzen dituen beste hainbat kontu bezala, eta oraintxe aurkeztu berri dugu energia estrategia ere, ezta? Energia estrategiak ere garrantzia izango du lurralde bakoitzean hartu behar diren erabakiekiko, eta horrek isla zuzena izan du adibidez Gipuzkoan Gipuzkoako aurrekontuei egin diegun proposamenean, ezta? Zentzu horretan iruditzen zait energia estrategia bat behar zuela herri honek, eta Euskal Herria Bilduk energia estrategia hori mai gainean jartzea ba azpimarragarria eta garrantzitsua izan dela. Energia subiranotasun handiagoa bilatzeko estrategia hori aurkeztu duzu asteburuan, planteatzen duzue kontsumoa erdira ekarri behar dela, 150 murriztu behar dela eta autosufizientzia maila areagotu energia lortzeko ereduak birmoldatuz. Ikusten duzue gizartea murrizketa horretarako prest? Nik uste dut, era honetako aldaketa beste hezkuntza arloan esan dizudan bezala, ezta? Era honetako aldaketa sakonak herritarrekin batera egin behar ditugula. Hau da, guk argi ikusten duguna da krisi klimatiko baten erdian gaudela eta erantzunak eman behar ditugula. Erantzunak Euskal Herria Bilduri erantzunak ematea tokatzen zaio eta ez beste alde batera begiratzea. Eta argi ikusten duguna da gainera berriztagarriak direla alternatiba eta alternatiba bakarra. Eta horrekin batera auto horniketa haunti batera iritsi gaitezkela, guztiok nola baiteko esfortzua egiten balin badugu eta ba, gure kontsumoak jaisten balin baditugu. Hori kultura oso bat izango da. Hain aspaldi ez dala bagenuen kultura bat eta urte gutxietan bueno, ba, eraldatu egindana, ez da? Agian, ba, kapitalismoak berak, edo neoliberalismoak berak, edo bultzatu gaituena. Baina, ni umean itzala, bueno, ba, argia itzaltzen genuen sarri, ez da? Eta etxean bata agartzen genuen berogailua ezain bestetan pizteko. Honekin esan nahi dudana da, ez degula kobazuloetara itzuli behar, baina nola baiteko hausnarketa sakon bat egin behar dugula kontsumo hoiek ere jetxi alizateko, autornik eta horretan berriztagarriekin subirautza batera iristeko, ez dugula beste alde batera begiratu behar, gure lurraldeari begiratu behar digula, eta gure lurraldeari begiratuta eredu demokratiko baterantz joan behar dugula, herritarrak, bertako industria, bertako erakundeak izan daitezen hain zuzen ere, onuratuak izango direnak, eta ez oligopolio haundiak orain arte izan diren bezala, eta hau guztia egingo dugula, nahi eta nahi ez egin beharko dugula herritarrekin, herritarrekin batera ausnarketak eginaz, herritarrekin batera debateak eginaz, eta etzaiola eztabaidari beldurra izan behar. Sekula ezagutu dugun aldaketarik haundienaren aurrean gaude, eta egin dezaiogun aldaketa horri soseguz, baina jakinda zer daukagun eskubertean. Energia autosufizientzia hori lortzeko proiektu handiagoak eta txikiagoa daude. Atzo esate baterako Arabako Maeztun hasi dira eraikitzen Ekiola kooperatibako parke fotovoltaikoa, herritarrek euren energia sortzeko kooperatiba bat izango da. Hori esate baterako eredu gisa egoki ikusten duzu? Uste dugu era honetako ereduak oso garrantzitsuak direla, ezta? Herritarrek euren artean kooperatiban egindako ereduak oso garrantzitsuak izan behar direla eta guk hori posatzen dugu gainera, bueno, eskualde lurralde guztietara zabaltzea. Uste dut herritarrak ahalduntzea ere oso garrantzitsua izango dela prozesu honetan guztietan, baina horretaz aparte aipatu behar dana da administrazio publikoetatik ere bultza egin behar dela urte askotan, urte gehiagitan agian atzeratu zaigun prozesu bat eta orain harrapalan egin behar duguna agian beste erremediorik geratzen ez delako. Hartu dezagun epe bat, ikusi dezagun nola egingo dugun, ez suntzitzeko, suntzitu behar ez deguna, hartu dezagun epe bat ikusteko nola izango geran benetan autosufizienteak edo autohornitzeko gai izango garenak, hitz egin dezagun eta eztabaidatu dezagun herritarrekin, ezagutu ditzagun zein diran bereien kezkak, hori da Euskal Herria Bildu egiten ari dena hainbat eta hainbat herritan. Estatgrafe planteatu dituen bi parke eolikoen inguruan EH Bildu irekita agertu da proiektu hoiek aztertzeko eta hala balitz jartzeko, baina EH Bildu gobernatutako herrietan izan dira kontrako jarrera baita ere. Zenora bidetan ari zarete jarrera finkatzen
zen eta momentuotan ze puntutan dago jaso duzuen informazioa eta daukazuen jarrera. Bueno, gu egiten ari garena da herritarrekin hitz egiten eta horren lekuko izan dira Azpeitian edo batean edo bestean herritarrekin egin ditugun eztabaidak eta egin ditugun azterketak. Guk argi daukaguna da ez dagoela beste erremediorik eta berriztagarriak ezarri egin behar direla krisi klimatiko honi erantzun behar balin badiogu. Egin dezagun ahalik eta hoberen, egin dezagun ahalik eta gutxien suntzituta, bai laborantzarako erabiltzen diran lurrak, bai mendiak, badauzkagu aurretik erabiliak eta nolabait kaltetuak edo erabiliak dauden lurrak, goazen horiek begiratzera. Aztertu dezagun estrategia zein izan daitekeen egokiena lurralde bakoitzerako. Gipuzkoako aurrekontuen proposamenean horixe eskaintzen genion gobernuari ere. Ezta aztertu dezagun zein izan daitezken eremu egokienak, nola auto hornitu gaitezken, egin dezagun estrategia bat lurralderako. Eta estrategia horretan hartu dezatela parte herritarrek ere egon daitezela zentroan eta horixe da egiten ari garena eta egongo dira aldekotasunak, egongo dira kontrako iritziak zalantzari gabe oso gai konplexua delako, lehen esan dudan bezala, inoiz egin ez dugun moduko aldaketa batera garamatzalako, hartu ezagun, lasai ikus dezagun, eta beste alde batetik iruditzen zait garrantzitsua dela. Prozesu deliberatibo hauetan ere alternatibak jarri ditzagun mai gainean. Ondo dago esatea nien nago ados, ulergarria da kasu askotan gainera, eta nik oso ondo ulertzen dut kasu askotan gainera, baina prozesu deliberatibo hauetan alternatiba ere mai gainean jarri behar da, eta zer da horren truke jarri genezakena, benetan bide emango badiogu beste erabateko energiari eta energia berriztagarriei. Statkraftren kasuan, Norvegiako enpresa publiko bada hori aurrera daramana, irekita dagoena bertako eragile desberdinen parte hartzera. Badago beste proiektu bat, eta honen aurrean kritikoago erratu zarete, Aixeindarrek bultzatutako parke eolikoen inguruan, kasu horretan ere energiaren euskal erakundea parte da, eta Iberdola ere bai. Zergatik, ze diferentzia ikusten duzu? Bai, ikusten dugun diferentzia da Iberdrolarena, besteak beste, eta Iberdrolak bere irabaziekin, eta Iberdrolak azkeneko epe honetan guztian izan duen jarrerarekin, ez? Eta eredua errepikatzeko arriskuarekin. Hau da, posible ez dena da, egingo dugun transformazioa, egin eta gero herritarrak, enpresak, erakundeak ez izatea, lehen mailan onuratuko direnak eta guztiek ez izatea hain zuzen ere energia era egokian ordaintzeko gaitasuna. Eta nik uste dut zentzu horretan ahalik eta eredu demokratikoena izan askoz ere erakargarriagoa izango dela herritarrentzat onura beraiek jasoko dutelako. Baina Norvegiako enpresa publikoa izan da ere hemen proiektua planteatzen baldin baditu irabaziak lortzeko da bai jauna, baina berak bi aukera jartzen ditu mai gainean, bera jabe izatea eta jabe izatekotan proiektuaren 51%-aren jabe izango litzateke, baina baita ere proposatzen du jabegoa zatitzea eta beraiek parke hoien ezartzea eta mantenuaren ondorioz irabaziak jasotzea. Iruditzen zaigu bi ereduen artean ezberdintasun handia dagoela, batez ere esan dudanagatik, gero sortzen den energiaren prezioa askoz ere lorgarriagoa izango delako eta askoz ere onura handiagoak ekarriko dizkiolako herritarrei orokorrean. Bi aldiz aipatu dituzu Gipuzkoako aurrekontuak eta EH Bilduk aldundiari egin dizkion proposamenak. Bai. Ikusten duzu Gipuzkoako diputazioko kasuan aurrekontuetarako bate adostasunen baterako aukerarik? Bueno, momentuz guk egindako proposamenetik 60 nezuko goratzen orain zenbait milioi ziren 63 milioitik gorakoa 111 baino ez digute eskaini eta energiaz edo industriaz edo zaintzaz edo politika fiskalaz egindako proposamenei eta ez guk mai gainean jarritako proposamen politikoei alardearen inguruan bitartekaritza bat zabaltzeari udaletxeei funts gehiago emateari eta Ipar Euskal Herriko elkartearekin elkarlana bultzatzeari ezetz esan diote. Hori da momentuz eskaini dugutena, gu beti bezala eta beti esaten dut hau eta beti esan dut azkeneko 20 egunetan ere negoziatzeko aukera baldin badago, kamiseta izarditzeko prest gaude, jakin dezala mundu guztiak prest gaude, baina baldintzak eta seriotasunarekin.
EAJaren eta PSren artean, gobernukideen artean, arrakala batzuk sortu ditu, besteak beste, garraio publikoaren diru laguntzen finantziazio horrek. Arrakala hori, zuentzako aukera izan daiteke, gobernura iristeko, bestela esan da. Datorren udaberriko hauteskundeetan, EAJ eta PSek jarraitzen baldin badute, orain arteko itunarekin, EH Bildu gobernura iristea zaila izan daiteke. Ze aukera ikusten dituzu hortarako? Begira, guk egin behar duguna da, gure bide horria landuta daukagu, bide horri hori gero hauteskunde programa batera eramango dugu, eta herritarrekin konpartitu egin behar dugu bide horri hori. Herriz, herri kontatuz Euskal Herria Bilduk zer nolako jauzi eman nahi duen Gipuzkoan, jauzi bat eman beharra duelako Gipuzkoak arlo askotan. Eta hori da kontatuko dioguna. Eta hori kontatuz, saiatuko gera hauteskunde hauek irabazten eta lehenengo indarra izaten, hori da gure ambizioa. Ta hortik aurrera etorriko dira gainerakoak. Eskerrik asko. Maialen Iriarte gaur Euskadi Irratian izateagatik. Mila esker zuei. 9 jo berri dira.